Arrasateren historia laburra. Historia garai bateko isla da. Leku bateko gizon eta emakume belaunaldiena. Arrasatek historia aurre benetan interesgarria du. Izan ere, Euskal Herriko giza aztarnarik zaharrena dago hemen. Heidelbergensis espezieko emakume batena da. Neandertal eta Homo sapienseko aztarnen lekukotasuna ere badago. Aurkikuntzok, leze txiki eta labeko kobako aztarnategietan agertu ziren. Eta beste belaunaldi batzuek aurrera egin dute. Urrengo lekukotasunak Burdin Arora eramaten gaitu. Buru gainera, garai hartako aztarnak daude eta. Bitxikeria bada ere, gehiago dakigu gure historia aurreaz, gure garaiko lehen mila urteez baino. Bai esan genezake, erromatarrek, karistiar tribuaren barruan identifikatu zituztela gure bailarako biztanleak. Erdi Aroaren erdi-erdian, Arrasate, Nafarroako erresumaren eremuan zegoen. Hala baieztatzen dute Santa Barbarako parkeko tontorrean agerian dauden gaztelu baten aztarnek. 1200. Urtearen inguruan, Arrasate Gaztelako erresumaren menpe egon zen, eta 1260. Alfonso Amargarrenak Mondragoneko hirigutuna eman zion. Izenez aldatu eta konkistatu berri zuten Gasteizek zeuzkan foru eta privilegio berdinak jaso zituen. Foru haiek, gainera, bertako usadioak errespetatzen zituzten. Burdinaren gaineko zergen salbuespena bermatzen zuten, eta alkate propioa aukeratzeko ahalmena ematen zioten. 14. Mendean hasten den Erdi Aroaren gainbeherarekin, herria, jauntxoek eta bandoek ezartzen zuten dinamikan sartu zen bete-betean. Era berean, errege erreginek botere absolutua ezarri nahi zuten. Gaur egun ezagutzen dugun Arrasate udalerria 1343. Urtean osatu zen. Hiribilduaren ondoko auzoek gainerakoek baino era trinkoagoan pairatzen zituzten bandokideen arteko gatazkak. Horregatik babesa eskatu zuten Arrasateko udalbatzan sartzeko, horrek zekartzan eskubideekin eta betebeharrekin. Bandokideen arteko gerrek, Erdi Aroan Europa krisialdi handi batean sartuta zegoela, arrasto handia utzi zuten Arrasaten. Gatazka luzea eta gordina, Oinaztarren bandoko Guraiatarren eta Ganboatarren bandoko Bainestarren artean. Ganboatarrek, Oñatiko kondearen laguntzaz, su eman zioten Arrasateri 1448. Urteko San Juan bezperan. Arresi barruko ia hiribildu osoa errezen, eta sekulako ezbeharra sortu zen. Oñaztarren buruzakien eriotza barne. Ordutik aurrera, Gaztelako errege agintea bandokideen gainetik ezarri zen, eta horrela, neurri batean, Arrasate liskar haietatik libre gelditu zen. Esteban de Garibai, 1523. Urtean jaio zen Arrasaten. Agian, herriak eman duen pertsonaiarik nabarmenena. Felipe Bigarrenaren gortean kronikaria eta historiagilea izan zen. Bere obren artean, nabariena, Espainiako lehenengo historia idatzia. Aro modernoaren erdi-erdian sartuta, Arrasate industriagune garrantzitsua zen. Batez ere, burdinolengatik eta horregatik etorri ziren errege erreginak. Oparotasun horren eta garapen politikoaren ondorioz, Arrasateko udalbatzak udaletxe berria eraikitzea erabaki zuen 1745. Amazortzigarren mendearen amaieran eta 19. Aren lehenengo bi hamarkadatan,
Frantziarrek birritan inbaditu zuten herria. Lehen inbazioa oso motza izan zen, Frantziar Errepublikanoek Espainiari deklaratutako gerran. 40 egun baino ez dira. Bigarrena ostera, 5 urtez luzatu zen. Napoleonen tropek Iberiar penintxulan hainbat herritan egin zuten okupazioa. Esaten duten Napoleon bera arrasaten izan zela, frantsesek hemen zeukaten eta herrialdeko komandantzia orokorra. Bi karlistaldiek 19. mendearen zati handi bat nabarmendu zuten. Izan ere, arrasate foruen eta usadioen alde jarri zen, eta horrek, azken batez, galtzaileen bandoan egotea ekarri zion, horrek izan zituen ondorio guztiekin. Bestalde, gerrarte garaian, sarrailagintzaren industria indartsua hasi zen. 19. mendean, Arrasateko ospe handia zuen bertako urei esker. Santa Agedako bainuetxera garaiko pertsonaia ospetsuak etortzen ziren. Hala nola, Isabel Bigarren erregina, gobernuburuak eta baita ministroak ere. 1887. urtean, Cánovas del Castillo bertan hil zuen Angiolillo izeneko italiar anarkistak. Ordutik aurrera, bainuetxea gainbeheran etorri zen. Hogeigarren mendea zalantzari gabe, arazo handiko garaia izan zen, eta era berean, industria mugimendu handikoa. Batetik, gerra zibila, aurrekariekin eta ondorioekin. Bestetik, Unión Cerrajera enpresaren sorrera eta geroago, kooperatibaren esperientziaren sorrera. Urriko irautza edo oktubra da izenekoak erabat astindu zuen herria 1924. Matxinadaren izenatoki nagusienetakoa izan zen. Irautzaileek botere guneak hartu zituzten eta gertakari haien ondorioz lau arrasatear hil ziren. Bestalde, gerra zibilak tentsioa eta indarkeria besterik ez zuen ekarri. 100 pertsonek etxea utzi behar izan zuten eta borrokaldietan hildakoak ugari izan ziren. Gerrak ageriko zauria utzi zuen ondorengo urteetan. Erregimen frankistaren irabazleek errepresio handia eragin zuten. Historia ekonomikoaren garrantzia ez da txikiagoa. Izan ere, 1906 Unión Cerrajera sortu zen, eta gertaera gogoangarria izan zen herrian. Enpresak biztanleen bizimodua baldintzatu zuen, Gipuzkoako enpresari garrantzitsuena izatera heldu baitzen. Mende erdialdean, beste enpresa ekimen bat klabea izan zen gaurko Arrasate ulertzeko. On Jose Maria Arizmendi Arrieta apaizak bultzatu zuen kooperatibagintza ari gara. Arrasatek, inoiz ez bezalako biztanle eta ekonomia hazkuntza ezagutu zuen, eta mundu osoan ezaguna izatera iritsi da enpresa eredu horri esker. Ikusi daiteken bezala, garai bakoitzean Arrasatek historia aberatsa izan du, eta horrek nortasun eta ekiteko modu propioa izatea ekarri dio.